Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Zutan dugu kafe makinean abari da astelena dela. Eta ze astelena, zer moduz doaz, aje eta giharretako minek? Lehen esaten zuten azukre pixka bat nahasteko urarekin, eta horrek gihar mina baretzen zuela. Beraz, badakizu, Azukrerik ez, Azukrearen kontsumoaz kontzientziatzeko mundu astea da. Bai, antza denez, egun batekin ez du balio eta aste osoan zehar azukrari gerra deklaratu behar diogu. Ez dakit, baina abesti honekin beste mota bateko azukrea konsumitzen ari garela dirudi, Hau zer da, laborategia edo diskoteka? Ez alduzu entzun inigo, txitxarro diskotekak berriro ateak zabaldu ditu. Ez ziazu esan. Bueltan da teknoa? Tira, bai, baina ez uste duzun bezala. Mugak Euskadiko nazioarteko arkitektura bienalak bisita gidatuak antolatu ditu, txitxarro eta jazz berri diskotekak ezagutzeko egun hauetan. Uste dut Debako diskoteka mitiko hori berriro martxan jarri ezkero jendea dantzan hasi eta lurrikara bat sortuko litzatekela. Kontuz lurrikarekin, beldurtuta gaude Grindaviken, Reykjavik hiriburutik 50 kilometrora dagoen hiria da Grindavik eta sumendi bat du bertan. Azken orduetan lurrikarek 15 kilometroko pitzadura eragin dute eta magma mugitzen ari da. Ba begira, gaurko egunez, 1985ean, Kolonbiako Nevado de Ruiz sumendiak laba egotzi eta izozgune bat urtu zuen. Luizi bat sortuz eta armero herria estaliz. 23.000 hildako egontz utzi zituen. Bada, urte asko pasa dira, baina animo, Tolima eta Kaldaseko biztanleei izan ere 2023ko, hau da, aurtengo martxoaren 24 geroztik, sumendiaren hegoaldeko hegaleko jarduera sismikoa nabarmen handitzen hasi da. Eta martxoaren 29an erregistratutako eguneko sismo kopuru handiena jarduera sismikoa 1985etik monitorizatzen hasi zenetik. Pero geldi ezina da lehen musua orain sumendia gara neguriko zenean zein udale hor lurrale ertzen data beti zaude hor taupada bakoitzean lerketa dator. Badu azaroaren 13ak kutsu iluna. Ez behar gehiegi gertatu dira gaurko egunez. Adibidez, Prestige itsasontziaren ondoratzearen hasiera. 2002ko azaroaren 13an Prestige Finisterre lurmuturretik 52 kilometrotara zegoen 77.000 tonako petrolio gordinarekin. Zoritxarrez denboralde batean sartu eta urbide bat jasan zuen. Orduan egin zuten lehen larrialdi deia. Pixkanaka egoera okertzen joan zen eta azaroaren 19an kostaldetik modu desegokian aldentzen saiatu ondoren barkua bitan zatitu zen egun sentiko 8etan eta 3.850 metroko sakoneran ondoratu zen. Petrolio ontzia urte horretan une horretan kostaldetik 250 kilometro ingurura zegoen eta lehen orban beltzak eragin zituen. Mi televisor que de tanto dolor no para de llorar nunca más nunca más nunca más la marea canalla los piratas de amor.
txapapotea bezain beltza izango da egun hau bai, gaurko egunez gertatu baitziren 2015ko Parisko atentatuak. Urte hartako azaroaren 13an, arratsaldeko 9 eta 16 aurrera, Parisko 10. eta 11. barrutietan, San Denisen dagoen Stade de Franceen eta Ile de Franceko beste leku batzuetan, gertatutako hainbat eraso violento izan ziren. Ezagunena agian Bataclan diskotekan gertatutakoa izango da. Eagles of the Death metal hard rock talde estatu batuarraren kontzertuan, 4 gizonek 10-15 minutuz jendetzari tiro egin zioten, 80 pertsona inguru hil zituzten. Gau hartan bertan, Label Epok antzokiko tabernan beste 21 pertsona erail zituzten eta Lekarri Jon tabernako terrazan beste 9. I guess they were silent. That's what the first report said. It seems they were silent through it all. No, what a horrible. Eta gertakari ilunekin jarraitzeko, gaurko egunez gertatu omen ziren, Amityvilleko hilketak ezagutzen duzue kasua. Hainbat pelikula egin dituzte gaiaren inguruan. 1974ko azaroaren 13ko goizaldeko 3:04 dira. 23 urteko gazte bat, Ronald DeFeo Jr., ezagunagoa Batch ez izenarekin, heiki eta rifle askoan familia osoa esikutatzen du, gurasoak eta bere 4 anai-arrebak. Urtebete beranduago George eta Kathy Lutzek eta haien 3 seme-alabek osatutako familiak etxea erostera baki zuen, ara bizitzera joateko. Hala ere handiko 28 egunera presaka alde egin zuten etxetik, indar paranormalei egotzitako gertakari arraroak zeudela adieraziz. Ez dakit indar paranormal deitu dakioken, baina gaurko egunez sortu omen zen hipnotismoa. James Braid eskoziarrak asmatu omen zuen. Saiatuko nahizuek hipnotizatzen? Ja, ez da, nahikoa da, Gau beltza pasatzen. Ezin dugu giroa alaitu. Azkenan amesgaiztoak izango ditut. Bai, arrazoi duzu. Hau gustatuko zaizu. Gaurko egunez jaio zen Whoopi Goldberg estatu batuar aktorea. Sister Act pelikulako monja martxosa. Ai horrela bai, happy day, azegun zoriontxoa, zer dugu gaurko menuan, a ber. Bai, Doia xarmak dator, osasun mentalak, udazkenak eta estresak gure desira sexualean nola ere egiten duen azalduko digu. Eta Josune Belez de Mendizabalekin lokaletik nazioartera egingo dugu salto. Goia hitza aipatu nahi omen digu hortik aurrerakoak. Baina Goia eskultor artista edo txokolate denda edo Goia telebistako edo patxarra, sariak, ardotxoa. Edo patxarra. Bueno, eta Maialen Arizkorreta Arantza etorriko zaigu, pasaren larun batean, Mariren Kobak trailen parte hartzaileren batek izaki mitologikorek aurkitu duen kontatzera. Azaroak 13 ditu gaur eta astelena da ongietorri izaki mitologikook bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin mitologikoetan mitologikoena. Bueno. June Romateti Barguren egunon! Egunon. Zuekin mikologikoetan mikologikoena. Goiure zaiz arandia, zer modu zontxoak? Ez dakit? Niretzat gorde ez dituzun oiek. Aha, ez dakit, eskaini nizkizun. Eta san izun, ea garriko zen izkidan, eta santzenian ez momentuan ez pazen, beste norbait emango zen izkiola. Ara? Sentitzen dut? Onak zeuden gutxinez? Ez dakit? Ez gizu gustatzen eta, gezurtero hori. Egunon! Egunon. Gaur txintxo, Gaur txintxoen mundu eguna data. Julenek dio onjo erantzuteko.
seguro honekin Onjon Telleriak egingo zuela txiste bat. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide txistea batzu egin nuen, ontxo kroketa batzuekin, eta Julen Goiketxea lankideare antxe zen, eta uste txistea estimatu zuen bakarra izan zela, beraz, harentzako omenaldi xumea zen hau. Bigarren kafeak gaur 673 garrena du, Julen Goiketxeak lotxagabe dituit dagoeneko, goizak 10 eta 19 minutu oraintxe, azaroak 13, gu hemen ere 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko intentziarekin ongi etorri guztioi. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Ientzak bustiru basoa Etxe jaunak iesi argitan Adarraren deia talamian kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat eraiki dute giarretan Ba, maite duten tarteari helduko diogu, eta Jon Romateti Bargurenek heldu barko dio maite duten tarteari. Ba, nik daukat maite dut bat, aurreko astean konturatu nintzen, baina hau gertatu zitzaidan duela ja hilabetetxo batzuk. Eta kontua da, bueno, nik 3 urte ditu danetik etxe berdinean bizitu naiz. Eta nik dakidala, portal aurrean beti denda berdina egonda. Denda txiki bat, aurrentzako arropa saltzen zutena, eta orain dela gutxi emakumeak jubilatuko dela eta denda salgai jarri du. Eta duela hilabetetxo batzuk nire amarekin topo egin zuen eta aipatu zion zenbat handitu nintzen eta zenbat hasi nintzen eta klaro nik emakume hori ez dut ezagutzen, baina emakume horrek egunero ikusi nau ni portalean sartzen eta egunero ikusi nau pixkanaka geroz eta handiago eta aldatzen. Eta nien nintzen kontziente hortaz, eta maite dut, beste pertsona batzuk agian zu ezagutzen zaituztela, zu konturatu gabe, eta ez dakit oso polita iruditzen. De polita. Norbaitetako karriketan da xoxoak egon Kanpaiako zen entzuten dira amezketan Eta zure maite dutago, Juri? Ba, nere maite duta da erdizka maite dut eza, baina ez tira maite duta da. Larun batean berri izan egon nintzen, Bizkaiko bertsolari txapelketako lehenengo final aurrekoa zegoen, beste bi geratzen dira, eta bueno, bertara joan nintzen lagun batzuekin, bertan nere bi lagunek parte hartzen zutelako, eta bueno, euren artean lehiatu egin behar zutelako, eta joan nintzen ikustera, eta oso geizki pasatu nuen. Asko sufritu nuen, eta nik normalean bertxotan oso ondo pasatzen dut. Asko gustatzen zait joatea bertxo saioetara, entzutea, segulako miresmena sentitzen dut bertsolariekiko nola horrela ez, bat-batekotasun horretan lortzen duten gai bat bota eta bertsoak osatzea, errimak, neurria, doinua zainduz, izugarria iruditzen zait. Eta asko disfrutatzen dut. Oraingo honetan, oso gaizki pasatu dut, urduritasuna dela, eta bueno, ikustagatik, ez? Bi lagun hor txapelketan lehiatzen. Eta orduan, bukatu zanean txapelketa, bapatean sentitu nuen resaka neukala. Hainbesteko tentsioa izan nuen bertso saioak irauten zuen bitartean, gero, segulako resaka sentitu nuela alkohol tantarik edan gabe. Eta orduan beraz, maite duteza da hori, ze gaina, ajea edukitza ez da ona izaten, baina ajea edukitza gainera ez balin baduzu, ez ere egin ajea edukitzeko, asko zokerrago. Baina aldi berean maite duta, naiz eta urduri egon, eta bueno, pixka bat tentsio eta urduritasun uneak pasa, asko disfrutatu nuelako bertsolari hauen ofizioekin, eta horixe. Maite dut txapelketa giroa, baina ez hainbeste. Zarrean, itzali du sakana gau erdiko ekaitza ta orain ez da maitia euriaren hotxa 2000 eta bederatzian
nik beste maite dut bat nuen buruan, baina oraintxe Peio Reparaziak abestu du itzali du sakana gauerdiko ekaitzak, eta burura etorri zaite asteburuko pasarte bat. Badu maite dutetik eta baitu maite dut ezetik. Ez dut maite, baina egiten dut giro baino euskaldunetan sentitu ez, baina Euskal Herrian egonda 2, 3 edo 4 aldiz taberna batean edo zauden tokian euskeraz saiatu eta gaztelerazko erantzun nahiko bordetxoa jasotzen duzunean, olako batean pixkat amore emateko sentsazio hori eta nahi gabe erderaz sartzen zara lekutan, jakinik ze pasako dan edo suposatzen duzulako, eta ez dut maite ze berez heldu beharko genioke horri. Eta horren arira, asteburuan Iruinen inguruan ibili naiz eta pasazaizkit pare gauza. Bata taberna batera joan eta gazteleraz eskatu, baina gero gure artean lagunak eta euskeraz ari ginen eta kamarerak esatea, baukat hau edo beste hau, ez da? Bira, euskal iztuna da, eta hemen erderaz hasi datzaio. Eta antxe, hoteleko jolean, justu agurtzerakoan, ni hurbildu nintzen, hotelean bosaiak ere egin da, denak erraldunak ziren, erderaz hasi nintzaion, hango neska gazte bazen. Eta ez da gizergatik, igual, ohitura edo, nik gaztelaz izteiteakoan hotel batean uste de registroa erabiltzen dut gainera. Eta, ez da gitala alateratzen zait, eta, hartxe hasi nintzen. Eta hauta beste da, eta orduan tiketa eman zidan, eta tiketean jartzen zituen, ez da nire datuak, ez da gizergatik zauzatzen, baina, jartzezun, Gipuzkoa, Tolosa, ez da gizer. Eta orduan tipak esaten dit, hau dena gazteleraz orainik, Gipuzkoakoa hemen ondokoa. Ez? Baieztatu nahian zerbait ez zegoela ondo. Eta nik, eski ez tezu Tolosakoa ematen. Eta ni hartan, eski ez daukazu acentorik. Hau dena espainolez, claro, no tienes acento. Eta nik, ez da egit, eski igual euskeraz entute baiazu, ukiko ez gehiago, baina gazteleraz eta... baina euskeraz dakizu. Erderaz, oraindik. Azebi. Eta horren ez zaitu euskeraz. Eta ni hasten atzaio euskeraz, eta, tipa sakanakoa zan, Iturmendi zeneko herri batekoa, herri txiki bat Iturmendi, eta egia esan, gehatu nintzen flipatuta, ez zatit, eski daukazu, eta graziasko egin zian, daukazu espainol neutro. Espainol neutro. Espainol neutro. Alia, gazteleraz itzeiteakoan, ez omen zein nabaritzen Tolosarra naizena, o Gipuzkoarra naizena. Neri hori ez diaten inoiz esango. Baina oso gauza xelebrea iruditu zitzaidan hori aurriritziekin nola jokatzen dugun denok, ez? Ze haren izena Rebeka zen, eta nik ere enuen aukera gehiagirik ikusi hor euskera zaritzeko nirekin, eta arkaldiz ez dakit nire itxura eta izkerarekin ez zuen hau edo beste ez dakit intuituta. Kuriosa egin zitzaidan, eta hori da nire ez dakit maite dut eza, edo oso ondo zer den, baina gertatu zitzaidan, eta gertatu zen, eta justu entxe Peio Reparazen sakana itzantzuterakoan gogoratu naiz. Beste maite duta da, asteburuan nire furgonetan norbaitek raiatu duela, eta kontatu zidan lagun batek ikusi zuela raiazoa, eta nahiko amargatu nindun, eta iritsi nintzanean notatxoa zeukan egin zuenaren telefonoarekin eta izena bizenekin. Zer bida, esperantza pixka bat. Nik ere usten dut, egia askotan gertatu zaidala pare batetan, asko eskertzia, eski gaur egun inork ez du usten, eta bida, igual karma da, baina nik ere usten dut nota egiten dudanean, eta honek ere utzi zidan, eta gaitzardi. Eta kaixo Goiuri, lasai hartu, zuk, bai, horrelako batean, bueltatu lasai. Josune Belez de Mendizabal, Fernández de Garaialde, egunon! Egunon, ekipo. Eta Josuneren izena esan da, eguerdiko amabiak dira, eta agurtu behar dugu gorko saioa. Zer modu zaude? Ondo, astelenak jota, ze luzeak diren aste batzuk, baina pozik ere bai, eta maite duta begira, horrela esaten da, ezta? Ondo esaten dut, ja? Maite duta, bai. Maite minduta gustatzen ditzaidan, maite minduta. Ja, zezakit naztu ditzen naiz ni, bueno, baina dana da maitasuna, begira, kontatu, ez dia zue galdetu, baina ni kontatuko izueze, ointxe bertan, lagun batek bidali dit, iragarki bat, casting baterako. Berak badakin ibiltzen naizela antzerkian batez ere, aktore bai, baina antzerkian nabil, eta noizbait bidaltzen dizkit esan nion, eskertzen dizut. Baina, claro, izugarrizko grazia indit, hau irakurrita, zeren bila dabiltza? Mujer, musher. Emakume bat, musher da, trineoak txakurrekin eramaten dituzten horietakoak.
Bai? Vale? Orduan, rodaje baterako Suezian behar dute emakume bat, trineo bat gidatzeko gai dana. Trineoa txakurrekin. Eta hori noski elurretan. Eta ordainduko dala eta hori dana. Zu Josune, trineotan eta txakurrekin elurretan ibiltzen aditua edo jaioa zara? Hori da ez dudan ulertzen. Osea, bidali diot oraintxe bertan, esan diot, eskertzen dizut izugarri, baina eskatzen dituzten ezaguarri guztietatik bakarra betetzen dut. Buscamos una mujer de 45-50 años. Bueno, edadea behintzat badakat. Eta Suezian, eta behitxu, ez dakit, Suezian, bueno, igual lenaz hasiko aurre epaiak egiten, baina ni morenoa naiz, ez dakit, ez dut, baina, bueno, gero gaina, trineoena eta txakurrena ez dut ulertzen, eta esan diot, eskerrik asko, eta zuk holan ikusten manauzu, osea, gai ikusten baduzu, ni izan aitekela rodaje horren protagonista, osea, maite dut, horra nire maite minduta, banabil berrio gaizki, nire maite duta berarentzat, lagun honentzat, Siberia Gasteizkoa, zehazu ohituta zaude giro hotzetara. Ojo, Etxigi buelt. Oso ondo, bai. Pues igual akaso horregatik, baina... Hombre, bueno. Imaginatzen zaitute, hilea jasota hola, zea batekin, txano artilezko itako batekin hola jarrita. Bai. Izaten dira hemen orejerak eta hola zintzilika ponpoitxo bat eukitzen duten horiek. Bai. Ja. Nik horrelako batekin imaginatzen zaitut, egia esan. Baina nik ez dakite, eta gero txakurrak zer, eta nunen saiatzen dut nik hau, hemen trineoaren kontua eta hori dara Gasteizen, elurra egin beharko du, baina aspaldian ez dugula ikusen. Elurra egingo du, nunen saiatuko duzu, ez dakit, baina norekin bai, anege bari izango da, hor zure, ez dakit, izaten da, ez, segan aritzeko laguntzaile edo harria jasotzen ere, anege bari izango zen zure lan... Txakurri jaten ematen, eta... Bai, nere, ondokoa, ez? Por cierto, zorionak anege bara, gaur bere urte betetzea da, behitxu. Hori biliko da, lopan orain dikan gure anege bara, gaur jai hartu dugu, venga, ja, nahikoa. Bai, gaur jai duzue? Bai, asteburuan ere lanean ibili gara, ondoko gela ikuskizunarekin, hemen Gasteizen egin genuen, eta por cierto, iragarki kuña, horra doa, Azpeitin izango gara antzerkito paketetan, ostegun honetan. Zerbait ikusi dut, bai? Torri gu ikustera, ondo pasako duzu. Ostiralean, Oiana Maritoren agenbek egiten digunan arte eszenikoen agenda, ipatu zuen. Horregatik ikusi dut. Esan dugu, ikusi dut, esan dugu, ipatu dugu. Bai, hortxe izango gara, bai. Hemen txigure maite dut festa, Gorkak esan digu egunon, kuadria, zer moduz, Inigo, ze kamiseta da. Hau da, Marea Urdinaren lagunek entrevista egitea etorri eta oparitu zigutena. Eta oso arro jartzen dut, eta oso kamiseta polita da, baina batez ere, baduelako, eurek egiten duten lanaren orako defentsa indar bat, are pozarren edo edo jartzen dute kamiseta. Eta ole, mambo, bai, hemen ibili gara goiza pixka diskoteka giroan, ni jungo nintzan diskotekara dio Gorkak, Gorka, seguru diskoteka batzutan ibili zarela zuere. Nire gaurko maite duta da, asteburuan top ibili nahi ziru filma ikusi, eta larun batean tuntun platz ikusten, ze goza da. Rekizabek egunon gaztiek indiokerrek, bihar kulturfasten lehen zuzenekoa diote mendik, Julen Alonsorekin, bai, zerbait ikusi dugu saretan ere. Astelen martxosoa, haupa, Tolosako guztiak ez altzineten berdin jazten. Hoixe pentsatuet. Osa, Inigo, ez da posible. Pertsona zure maite dute egun batean izatea, ikasle batek esan dizula Tolosar guztiak berdin jazten zaretela, eta zure maite izatea beste egun batean, ez duzula Tolosako itxurerik. Tolosar izatea. Espainol neutroa nuken. Ze grazia. Baina, hombre, gauzatu nartu behar dut, bida. Espainol neutroak zer dira, Ferrazkalean daudenak manifestatzen? Ui, doketa argazki bat, leitzakoa. Leitzan ikusi behar duzu. Viralizatu egin da. Ez? Bai. Leitzako gazteria amnistiaren aurka. Baina, nik uste Anjeren abestia falta duela hor story batean. Atzu egin nahi nuen eta nuen egin baino. Amnistiaren dema eta argazkia hor leitzarrak amnistia ez eta oso gauza ikonoklastikoa gertatzen ari da hor. Horretu maten zuen, ez egit, Angela Alkainen brinkola telesaieko atal bat. Egia da argazki horri txuri beltza jarri eta hola, grano pixkat edo pixkat distorsio pixka jarri eta 70 marka da hasierako frankismo garaiko argazki bat ere bazirudien. Tira, esan beharra daukat, aurreko batean Madrilen nebilela, euria hasi zuen eta ni pixkatola mangamotxean nebilen eta sartu nintzen denda batera, eta erosin nun bigarren eskuko denda batean jertxe bat. Eta jertxe horrekin egoen Tolosarra ez eta Madrildarra
ematen nuela esan zidatenean. Jertxea nahiko jertxi estandarra da, nire espainola bezalako antza. Ez dakit, bueno. Spidermandarek esan digu, nire amaren kotxean nazi hitza raiatu zuten. Ai, ba... Tamales nire espainola ez da neutroa, beraz gaztelaniaz bikoiztean arraro geratzen da. Ara, eta nolako da zure espainola, Spidermander? Ez du zurekin inoiz espainolez hitzein? Ez dakit nola hitz egiten duzun espainolez? Baina baldu, ez dakit, olako beste ezaugarririk. Bueno, kontatuko diguzu, eta zure amaren kotxekoa, ez da makala. Baina, bueno, animo. Kanta hori itxasotik ikusmugetara. Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde Anderea, abiatu beharko dugu gaurko gaia, eta gaurko gaia abiatzeko, esan dezakegu goia jo duzula. Bai, oie, zuek zaudete a tope, txirugeltarekin, bai, gaur hitzen adierak ekarri ditut, ez? Adiera, zer da adiera, pues baldin eta ez dugun testu ingururik, nahazia izan daiteken hitz bat, ez? Ze hitz batek esan nahi ezberdina bitu. Adibidez, euskeraz, lapitz esaten badugu, izan daiteke pasaiazu lapitza, ez? Ez da italiarra, Ez, arkatza, edo iparralden adibidez arbela da, ez? Baita sabaian edo telatuetan jartzen den, harri mota hori, ez? Lapitzeko kazetaria. Xabier Lapitz. Hori da, Xabier Lapitz, ere bai. Ondo ikusita? Hori da argitu nahi, argitu baino nik 3 goia adiera ekarri ditut. Batzuk aipatu dituzue, baina 3 horietatik 2 zerikusia daukate Arabarekin eta Gasteizekin. Bale? Bueno, goaz lehenarekin, Hau da, pixkat asmakizunetik ere badauka, baina, lehen, hau oso gasteiztarra da, lehen da bizikoa, goiurik aipatu du lehen, aurreatu zaigu, eskezue daukazue, kriston konexioa, eta nik, entzulei esan behar diegu, nik honen inguruan ez dizue dala pistarik ematen, normalean, baina zuek, txak, bai, oso azkarrak zaete. Ez azkarrak ez dakit, gozozaleak bai. Aha, bakas horregatik, bai, ze Gasteizen, Goia izeneko gozotegia dago, 1886-tik. Gero, ibili nintzen hor pixkat begiratzen, eta ez bakarri Gasteizen, Iruñan eta Bilbon ere, Goia dendak ere badira, Gasteizen nolabait sortuta, eta gero, hori, pixkate enpresa edo handitu, eta ara ere ailegatu da. Oso famatua esaten dudanean, Bilbon Arrese dago, ez da? Palmera goxo-goxoak eten dituena, Tolosakoa da Ezeiza, ez da? Hau galdetzea ere, bai? Orduan, olako trufak eta bonboiak, turroiak, mermeladak, Goia. Eta guk hemen Gasteizen asko esaten dugu, noa Goiara, bai? Orduan, hori lehenengo adiera, Bigarrena, ere goiurik esan duena, zein eta margolaria, ez da? Margolaria hau, por cierto, bakizu non jaio zen? Francisco Goya? Bai, 1806an jaio zen, niego naiz, bere herrian, Aragoien, Zaragozako probintzian, Fuendetodos, izeneko oso herri txikia da, beste egunan behien, oso txikia, 154 biztanle, gutxi gora bera ditu. Eta bertan, da oso herri, ez dauka ezer holan berezirik, mural bat dauka, bere omenez, Goiaren omenez, eta esan bezala herri txikitxo bat, izan ere Arabako herriekin parekotasuna ere ikusi nion, arrizkoa eta oso polita, eta gainera handikan pasatzen baldin badazarete, gero beltxite ikusteko ere aukera daukazue, bisita gidatu batzuk oso interesgarriak ite dituzte. Bueno, Goia, esan bezala, hau da bigarren adiera, hitzonena, margolaria. Gozo den da, lehenengo adiera, margolaria, bigarrena. Hori da, eta esan dut, 3 emango nituela, eta bitatik bik badukatela zerikusirik arabarroekin edo Gasteizko jendearekin. Lehenengo argi geratu da, Goia gozotegi den da, bigarrena esango genuke, ez, Aragoikoa baldin bada, zerikusirik dauka, bagoaz 3. adierara, eta hori da, zer eta Goia
sariak, ez da? Danok ere ezagutzen Bai. ditugunak, ez? Goya sariak. Bueno, pues, txiruelta hau borobiltzeko esango dugu, Goya margolaritik, Goyaren busto hori egitera, egin zuela ja aspaldian Zine Akademiak, eta sari banaketarekin zer ikusi dauka Gasteizek Arabak? Bueno, badauzkagula, entzun ondo, 4 emakume, izendatuak, Goyan, Goya sari lehiaketa horietan, parte hartzeko. Diot izendatuak, ze orain lehendabiziko fase horretan ari dira, eta hilaren 30ean amaituko da. Orduan, orain bozkak dira, eta horren arabera, bigarren fase batera pasako dira, nun izendatuak izango diren, orain hautagaiak dira, 4 hautagai arabar, bale? Arabar eta gasteiztarrak. Hasiko gara, segurazki baten bat baino gehiago ezaguna ingo zaizue. Estibaliz Urresola, bai, Noski, bai. Bai. Nola da hau, 20.000 erle espezie, 20.000 especies de abejas, bueno, badoa filme honekin, eta, bueno, honek 15 hautagaitza ditu goietarako, Nik uste izango dela aurtengo garaia. Begira oraindik falta dela, oraindik izendapen ofiziala, prozesuaren hastapenetan gaudela. Eta ere, nik uste dut, sari banaketaren egunean, garaia izango dela pelikula hau. Nik bai, ez uste bebai, nazibartean eskuratu ditu hainbat eta hainbat sari, eta hemen diogun bezala, film honena, zuzendaritza berria, jatorrizko gidoia, aktore protagonista, naiz eta aktore protagonistak ezin izango duen saririk jaso, ez dago baimenduta, adin txikikoa da, eta bueno, baina nominazio horiek hortxe daude. Bera, hautagaien artean, Estibaliz Urresola, badago bebai, beste gasteiztar bat, botako dut izena, zuek ezagutzen duzue, Izaskun Urkijo. Izaskun Urkijo, igual abizena ingo zaizue ezaguna, ez da? Paul Urkijo. Paul Urkijo, bai. Vale, Izaskun bere arreba da, eta Paulekin batera, izugarrezko taldea sortzen dute, Errementarin egin du lan, Iratin egin du lan, Nora filmean ere aritu da, Izaskun Urkijo, eta orain zuzendaritza artistikoan dabil bera, eta zuzendaritza artistiko horregatik, hor dago hautagaien artean. Ze filmearekin, sobre todo de noche, lanagatik. Bai, hori da gure bigarren, Arabako hautagaia goietarako. Beste bat, El amor de Andrea. Hau filmea, netzat, nik hauen nuen ezagutzen, baina, ez da ere, neska honen izena da Alasne González, eta ekoizpen zuzendaritza honenaren Goya sarian ere hor hautagai dago, esan bezala filme honen gaitik, El amor de Andrea, Alasne González Gasteiztarra. Eta, badago, gero, stop motionen egindako lako fikziozko, laburmetrai txiki bat, Txotxongilo izenekoa, Sonia Estebez Gasteiztarraena. Hau aipatu izuet noiz bait, Soniak daramakar-erazo bat, increíble, ibilbidea, irabazi ditu 69 ondo esaten dut, sari, jaialdietan egonda, eta hor, hainbeste irabazi ditu, batzuk nazioartekoak, beste batzuk estatu mailakoak, baina oso sondoa, eta Txotxongilo ere bai, hautagaitzen artean badago. Hau estrenatu zen 2022ko otsailean, eta Soniak egiten du stop motion, oso interesgarria da, Gasteizen ere gizarte etxeetan ikastaroak ematen ditu, Tic-Tac Animation Kooperatiba txikitxo bat sortu zuen 2018an, eta esan bezala, aurten bere Txotxongiloa ere bai, hautagaien artean dago, Goya sarietan, esan dizuedan bezala, Estibaliz Urresola, Maria Elortza, Sonia Estebez, Maitane Carballo, Izaskun Urkijo, hainbat dira, egongo direnak hortxe Goietan. Beraz, hitzen adierak, emaidazu Goya bat, ekarridazu Goya bat, zer da? Trufa bat, margo bat, sari bat, zer da? Txiribuelta, ez dakit, Goya. Bakoitzak ulertzen duena, ez? La pizza. Josune, zuk pentsatuta daukazu noizbait Goya bat irabazi ezkero nori eskertuko zenioken? Ez, edo diskurtso hori ematen da, ez? Itzaldi txiki hori. Ensaiatu ote duzun inoiz ispilu horrean hori. Ez. Aurrekoan ezagutu nuen amaren lagun bat, eta, beti galdetza dizute gauza bera, ez da, eta, aktoria zara eta nun? Ze konpainiarekin, esaten diet eta ez dut ezagutzen, eta gero esaten dute euskeraz egiten dugu, eske guk euskeraz ez.
Karo. Ea noiz bait, goia bat irabaziko bazenu eta nek esaten dut bai, zea. Hemen urrezko zeledoiak ematen dira, eta ematen diete olako, pixkat, ibilbide luzea dutenei, eta, bueno, hemen gure artean ere barre egiten dugu, haike kasposo, ez, urrezko zeledoia, nik uste dut goia bat baino, igual akaso urrezko zeledoi bat emango zidatela. Orduan bai, ensaiatuko nuke, eskerrik asko, Gasteiztar peto guztiei, ez dakit. Goiar, ni amari pentsatzen dut, bai, ama eta, bueno, eta aspertu ditudan guztiei. Zuei iragarkiak holan sartzen dizkizuedan bezala, hemen gaude, beste ez dakido. Lagunak ere holan batzutan, eramaten ditut ere bai, Ze politia kontzeptu hori, aspertu ditudan guztiei. Norentzako zure saria, aspertu ditudan guztiei. Gaina badauka bi, ez? Pixkat txamponaren bi aldeak, ez? Eskerrik asko, nire jarioa jasateagatik, ez? Eta espertu ditudan guztiei, baina benetan, zuei, ingurukoei, jasan duzuelako, hori guztia, baina baita, espertu ditudan guztientzako, ez? Aspergarria naizela esan dutenentzako, nire lanak gustoko ez dituztenentzako, pixka bat horrela. Isiltasuna artea dela esan didaten batzuei. Zein, barkatu, nola? Isiltasuna. Baina nien agorreta, berdin zait, ni behitu batetik sartu eta bestetik atira, bai, isiltasuna, bai, zea. Bueno, bai, hori izan ziaten. Claro, irratian isilik egotea ere, ez da. En fin, bueno, astelenon danoi, eta berari ere agurra. Ta berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko jaixetan. Nik beste adiera bat dut, Goiarentzako. Bota. Badago Goia izeneko enpresa bat, uste dut jatorriz Puerto Ricokoa dela, eta dela oso, janari barikuarentzat oso aproposa, egiten dituzte, adobo, saltxa, kokozko esnea, horrelako gauza asko, sukaldaritza, Puerto Ricoko sukaldaritza egiteko, eta nik hemen herrian badut denda txiki bat, non Goia produktuak saltzen dituzten, eta hori ere erlazionatzen dute nire buruan, esaten dute, janari jaki latino, autentik latino dela, eta hori ere Goia da, eta sekulako enpresa omen da oso handia. Ara. Curioso. Ta berriz izango gara, zoriontzu. Josune Belez hemen izabalek ez dakit zer esan duen hemen gaude eta torri zailaute jaturen kantu hau bera agurtzen. Nik ez diot ikusten, hor txiribueltari ikinigo, baina ez dakit, zer esan dut ba. Teiatu, la pizza, arbela, baliteke. Ez, baina batzen esan zu, hemen gaude eta nire buruak egin du autorrellenoa. Postutzen naiz, orduan eta gero, lauteiatu da kantu bat zoragarria, baina irratian aitzaki gutxi edo, gutxitan jartzen duguna. Bai. Beste Goia bat azu zaigu. Zein? Eneko Goia. Donostiako alkatea. Aipatu gabe egia nobe. Egia da, batzuetan asko zabe, bai. Bai. Eta egia da, bertan bizina izateatik bere biztanleak elitista eta privilegiatu batzuk direna, ez da? Baina, Eneko Goiarekin sartzen balin bagara, urrezko danborra ez digu emango, eta orduan ezingo dugu gure eskerritzaldia eman, eta orduan Josunerekin entrenatu dugun bezala, gure hitzaldiak ez du balio, eta hor txiru buelta. Bueno, pues egia, behitu Goiuri egin dezakeguna da, zergatik ez gara aurkezten kastinera. Hori muser emakumea behar duten kastin horretara, eta jazta, bagoaz treneoarekin eta listo. Goiurik hartuko lituzke txakur guztiak eta mimatuko lituzke eta oso ondo zainduko lituzke, baina txakurrak trineotik tiraka jartzea, hori ez. Pena maten diat txakurrek. Gratzen dut. Ja, niri bebai, egia san. Bai, ados. Ez dugu egingo eta listo. Josune Belez hemen dizabal, azkenean egiten baduzu guk rodaje horren argazkiak eta irudiak nahi ditugu, eta konexio bat Suediatik zuzenean kontatuz nola zabiltzan txakurrak hortxe, musinen,
Muxin egingo izuet ez. Bale, bai, abisatuko izuet, Ez dakit, baina ez dakit oso ondo datorkidan ere Sueziaraino jutea, holan, beste gauza batzuk ere egiteke dauzkat, baina, bueno, ez dakit, auskalo, batek daki, Eta bai, eta han ere mate justen sariak, nire hitzaldia prestatuko dut, ordurako. Hori da, suediraz. Bai, menperatzen dut, Azenturi gabe gainera. Ez dut dudarik, Josune Belez Mendizabal, Fernandez de Garaialde izan ondo, eta asteazkenera arte. Bai, asteazkenen arte, agur kuadrilla. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Ongu hemen bidean galduak, ongu hemen bidean galduak, ongu hemen bidean galduak, erioz minez. Ongu hemen bidean galduak, ongu hemen bidean galduak. Euskal Herrian bada mendian ibiltzeko itura, eguzkipean zein euripean aritzen gara tontorrera iritsi nahian. Baldangora goazenean, topa daitezke bidean kobak. Ehundaka edota milakako bazulo daudela esan genezake, baina baldakigu barruan zer topatuko dugun. Euskal Herriko haitzuloak babestuta daude, tartalo, gentillak, basajaunak edo mari bera topa genezake. Basoko tristuran iluna barrez, ongu hemen bidean galduak. Izena duena badela, diogo euskaldunek, beraz inoiz ezin jakin norekin egingo dugun topo baldangora goazenean. Badakigu marirekin elkartuz gero, ezin diogula bizkarrik eman, ez da begietara zuzenean begiratu ere. Erreka alboko lamiari horrazia ezin diogula lapurtu, edo tartaloren hartaldean ezkutaturik irten gaitezkelako bazulotik. Gure mendi, erreka eta kobak babesten dituzten pertsonaia mitologikoak oso presente daude, eta hala ezain ziren pasaden larun batean ere. Erroak aidean eriotza da. Ongu hemen bidean galduak, ongu hemen bidean galduak, ongu hemen bidean galduak. Asteburua era ederrean hasteko asmotan, Mariren Kobak Trail ibilbidea antolatu dute aurten lehen aldiz. Mendian gora eta bera aritu ziren baina etzela lasterketa ondo azpimarratu dute antolatzaileek, eta halasi ziren 23 parte hartzaile ibilbidea jarraitzen larunbateko goizeko 7:00. Orozko inguruko koba batzuetara iristea zen asmoa, baina nork daki zer edo nor aurkitu zuten bidean. Horren inguruan dena kontatzera etorri da gaur gurera, Maialen Arizkorreta Arantza. Antolatzailetako bat, egunon. Egunon. Bueno, larun batean izan zen eta lehenengo gauza zer zapore duzue hauan pasaden larun batetik? Oso zapore ona. Eguraldia etzen oso ona izan, baina guri utzi zigun zaborea oso ona.
Bueno, hori ezin dantolatu, ez? Ez da eskerrak. Eta eskerrak. Lehen guk bagenuen, alare, hemen Tolosan, konbentu bat, nun itxieran zeuden mojei... Klarisako mojei arrautzak eraman, eta baino ja urte batzuk badira, arrautzak ez zituztela onartzen, arrautzak gehiegi zituztela, eta bestelako jaki edo produktuak edo onartzen zituztela. Eta, bueno, duela egun gutxi agurtu dituzte, beraz, ja aukera hori ere ez daukagu. Ez daukagu. Baina, bueno, Clarisa gehiago izango dira Euskal Herritik, eta... Bueno, eta Euskal Herrian gaude, eta hori egitea ohikoa da. Bai. Bueno, 23 parte hartzaile izan ziren, baina parte hartzaile horiek hasteko zer informazio zuten? Larunbat goizea iritserako, zeukaten gauza bakarra zen, Orozkon egon behar zutela goiziko 7 irtera, koba ezberdinak lotuko zituztela korrika, ibilbidea proposatuko geniela, baina segitu zezaketela edo ez, beraiek ikusiko zutela, eta derrigorrezko materiala. Marik zuk aipatu duzun bezala, Marik ikusi ezkero jarraitu beharreko arauak, eta derrigorrezko materiala izango zela alkondara bat, elegante joateko Mariren aurrera, eta txorixoa, saltxitxoia, nahi zutena, eraman beharko zutela motxilan prezintatuta. Hori da niri atentzioa dituzidan lehenengo gauzetako bat, jakiak eramatea beharrezkoa zela, baina zeintzen asmoa, bidean jatea edo ondoren. Ez, prezintatuta iritsi bartzen helmugaraino. Gauza zen, beti katxondean ibili garela, korrikalariak erabiltzen dituzten, barrita, gelak, ez dakiz zer, eta esan genuen, zein da, benetan, barrita proteikoa euskal jendearentzat. Txorixo bat, edo saltxitxoi bat, edo danetik izan genuen fueta ekarri ziguten Katalunia aldetik, Andaluziako ere bazuten beste zerbait, danetik izan genuen. 23 parte hartzaile eta hoietatik zenbat ziren euskaldunak eta nondik? Erdia euskal herritarra, eta gero 7 bat ziren kataluniarrak, eta Castellongo bat ere bai, eta gero Andaluziatik beste 3, Kantabriatik bat, eta Galdiziatik ere bai bat. Aipatu dut asarreran ere, eta oraintxe aipatu duzu. Marik baditu, arau batzuk bete beharrak, eta, Marik eta beste hainbat izaki mitologikok, nola, euskaldunek suposatzen dut askok bazekizkitela, baina nola jakin dute bestek, edo zesan diezu, Azkenean gure inguruan bada elkarte asko euskal mitologia lantzen duena, eta horietako bat gentil baratza elkartea, Taungok gentil baratza elkartea da. Eta gentien etorreran izan ginen, eta kasualidadez, Marimundukok azaldu zien tortu eta besteri zein ziren Mariren koban sartzeko arauak, eta hori grabatu genuen, itzuli genuen, azpidatzea jarri genuen, eta partaidei bidali genien. Eta, pixkat, hasierara joan nahiko nukenik ere, ze hemen hitz egin dugu, abentura bat zela, etzela lasterketa bat, nondik dator ideia hau? Azkenean gaur egun edozein asteburutan bidatu dezazkezu mendi lasterketak, edozein herri, edozein auzotan, Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo ere berdin da. Eta orduan, azkenean karrikalari lasterketen inguruko jende bat bildu ginen, azkenean denok ezagutzen gara, eta, hasi gine, zerbait egin behar da gau, zerbait berezia egin behar dugu, ezakiz zer, eta, egia da katalaniarrek gure mistizismoan sartzen direla, eta eske, erlijioari duzuen ikuspuntua, Mari, ezakiz zer, eta zerbait egin dezakegu. Eta Marirenko nahi adina daudenez Euskal Herrian, hortxe abiatu ginen. Abenturaren helburua kobetatik pasatzea zen, zenbateko ibilbidea zenuten prest? Guk mapan markatuta genien ibilbidea, zer berek maparekin bakarrik irtetzen ziren, 83 bat kilometrokoa zen. Baina, lehenengoak, metara iritsi zenak, 83 egin zituen. Ui, 83 egin zituen koba guztietatik igarota? Bai, azkenean gu jarri genuen ibilbideak mozteko aukera asko zituen, mapak interpretatzen jakinezkero. Eta, euskaldunak, hor bazuten plus bat, gehienak, edo, igual, ibilbide gozutia ez, baina, Gorbeiako zona ondo ezagutuko zuen, edo Aizkorri inguru nondi joan zitekeen, eta orduan, atajatzeko aukerak zeuden. Beraz, trail puntu bat ere bazuen horre. Bai, eta orientazioa, eta planifikazioa ondo jakitea gauzak nola egin, bai. 3 koba zeuden topatzeko, nola jakinten zenuten 3 kobetatik igaro direla?
Ba, bueno, hori ere buelta bat ematen aritu ginen, eta, ba, bueno, harritxo batzuk egin genituen, marrazkiak zituzten harritxo batzuk, eta kobetan bertan jendea zegoen, bueno, izaki mitologikoak zeuden, eta hartu behar zituzten harri horiek, ba, bueno, ez, frogagiri gisa bertatik pasa zirela. Eta ikusi dudanez, batek bakarrik amaitu du guztiz dena lortzea? Bai, lasterketan 12 orduko muga jarri genuen, eta bat bakarrik iritsi zen 12 orduko muga horren barruan. Beste 5 iritsi ziren, ba, bueno, urrengo orduaren barruan, beraz, lehen finisher eta proba guztiko arauak bete zituena, bat dugu. Berangoko, bai, Pablo Angulo izan zen. Eta, bueno, harritxo horiek nik ikusi ditut, eta benetan norbaitek bilatu nahi baldin baditu benetan oso politak dira, haien sare sozialetan ikusi ditzakezue, etxera eramateko aukera dute. Hori da, azkenean, bueno, ez da lasterketa kompetitibo bat, esan dugun bezala ez zen lehiaketa bat, abentura bat zen, beraz, bakoitzak, pasa adinak kobetako harriak etxera eraman zitezken, eta bereietzako oroigarri gisa ezan. Bueno, aipatu duzu, kobetan aurkitu zituztela agian izakiak, zeinekin egin zuten topo bertan? Ba, lehen koban, supelegorreko koban, Mari eta Basa Jaun agertu ziren, antzeuden beraien zai, beraz, atzeraka irten behar izan zuten, ez begietara begiratu, eta eskerrak hori oraindik 5. kilometroa edo horrela zen, eta oraindik ideia garbi zituzten. Bigarren koban, Ezkilegorreko koban, hori ja Anbotoko magalean zegoen koban, galtzagorriak zeuden beraien zai, eta 3. koba Ketegiko koba izan zen, baina bueno, oso eguraldi txarra zegoen mendi gainean, kristona haizea zegoen, eta ez du sarrera oso erreza, eta beraz tontorrera pasa ginen, eta torrean tartalo zegoen. Bueno, hitz egingo zenuten parte hartzaileekin. Bai, eta hitz egingo dugu, parte hartzaileekin hitz egin zutenari buruz, June, baina hortxe dauzkagu goizeko 11 buelta-bueltan, eta zertan murgildu horretik, estudio zentraletara ere salto egingo dugu segituan azken ordukoaren bila, antxe dugu Egoi Belategi lankidea, eta tira, segundu batzuk aurreratu gatzaio 11etara, baina uste dute prestere badugula segituan, eta azken ordukoaren bilako salto egingo dugula Naiz Irratiaren estudio zentraletara. Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zu ere, egunon baita ere bigarren kafeako entzule guztiek, goizeko 11ak boletin azken ordukoa eta hilberri baten ingurukoa aipatu behar, Joan Jararen heriotzaren berri eman baitu haren familiak. Joan Jararen izena bereziki ezaguna eginda azken hamarkadetan memoriaren arloan Txilen egindako borroka luzea dela eta. Izan ere, Joan Jara, Victor Jara kantautorearen alarguna zen, gogorekarreko dugu 1973an atxilotu, torturatu eta hil egin zutela Santiago de Txileko Estadio Nazionalean Victor Jara, hain zuzen ere Salvador Allenderen gobernuaren alde egindako lanagatik. Albistea beraz, esandakoa, Joan Jara Augusto Pinocheten diktadurak atxilotu, torturatu eta hil zuen Victor Jara kantautore txiletarraren bikotekidea hil egin dela Santiago de Txilen 96 urte zituela. Victor Jararen hilketagatik bizitza osoa eman zuen justiziaske Joan Jarak, eta hain zuzen Estatu Batuek Pedro Barrientos Txilera estraditatu baino 2 aste lehenago hil egin da. Barrientos Victor Jararen hilketaren arduradun materiala izateagatik kondenatu zuten Estatu Batuetan. Litre Quiroga, Salvador Allenderen espetxe ministro izandakoaren hilketagatik ere kondenatu zuten Barrientos. Bada, astelehen honetan jakinarazi du Joan Jararen familiak 96 urterekin hil egin dela Santiago de Txilen, iragarriz baita ere elizkizun ekitaldi bereziak egingo direla Joan Jarak hamarkadez justiziaren alde bultzatutako borroka omentzeko. Nabarmendu nahi izan dute Victor Jararen bikotekide izatagatik. Ezaguna egin zela lehenik eta ben 70. hamarkadan, baina horren ostean ere hamarkadez Pinocheten biktimen alde egindako lanagatik nabarmendu dela Joan Jara. Gainerakoan 11 minutu bat eta esan behar, goizean hainbat arazo izan ditugula Euskal Errepidetan, une honetan 2 korapilo handi ditugula. Horien artean lehen aipatu behar, Nazional 637 errepidean, Lezaman eta Galdakorako norantzan, bertan gaur goizean istripua izan dute hainbat kamioik 8 kilometrotokoak izatera iritsi dira puntu horretan autopilaketak, baina duela 15 minutuko azken ordukoa dugu puntu horretatik, antza denez normaltasuna berreskuratu dela, naiz eta oraindik ere trafikoa zertxobait motela izan. Gainerakoan ohiko autopilaketak osatu direla Bilbo inguruan, horiek ere amaitutzat
jo dituztela trafiko zuzendaritzatik eta normaltasuna baitere berreskuratu dela A1 errepidean Armiñonen eta Madrileko norantzan, bertan gaur goizean, hainbat autok izan dutela baitere istripua, bertan 3 kilometrotakoak izatera iritsi dira autopilaketak, baina esandakoa, lasaitasuna puntu horretan baitere eta Euskal Errepietan arazo gehiagorik ez. 11:02 minutu, onaino momentu zeguerdiko 12etan itzuliko gara informazioaren ariaren bigarren edizioan ordura arte gozatu bigarren kafeaz. Aio. Eskerrik asko Egoi Belategi, aurrera goaz hementxe bigarren kafean. Ari ginen, hainbat parte hartzaile aritu zirela eta haiekin hitz egiteko tartea izan dezue. Barkatu garen jo. Azkenean oso partaide gutxi ziren, 23 ziren, beraiekin WhatsAppeko talde bat eginda genuen, eta baita korrekalari bakoitzak asistentziarako edo laguntzarako norbait ekarri bartzuen, eta horiek ere txatean sartu genituen, azkenean kilometro asko zirenez eta eguraldi txarra zegoenez, kontrolatuta egoteko edo zer gauza gertatu ezkero guri idatzi, eta oso mezu polita jasotzen ari gara, jendea oso unkituta, koba bakarra pasazuen gallego bat ere emozionatuta esan digu bere bizitzako esperientzia izan dela, eta pentsa koba bakarra pasatzea lortu zuen, ez? Bai, oso mezu onak jasotzen ari gara. Antolakuntza aldetik nola bizitu dezue hau, nolakoa izan da? Hombre, urduritasun askorekin. Azkenean ez genik egun oso ondo. Izen ematea zabaldu genituenean ez genikien 20ra itxiko ginenik. Gero, gauza asko zeuden airean, baina gauza asko zeuden benetan ere airean. Eta azkenean, jendea oso ondo portatu da. Parte hartzaile beraien jarrera ere oso ez lehiakorra izan da. Taldetxoetan joan dira, bata besteari laguntzen, eta hori azkenean eskertzen da. Lehen ikusi ditugu irudi batzuk eta irabazleak berak edo, epean sartu zenak ikusi daiteke saltxitxoi batzuk dituela lepotik zintzilik. Bai, zinta, karreretan jartzen den zinta, saltxitxoi eta fuet eta txorixoarekin egindako zinta bat zen, eta hori du lepoan jarrita irabazleak. Hori euritan egon ostean jangarria zen edo... Guk uste du baietz. Hau dau xelebrekeria, Zuk egin 12 orduko epea daukazu sartzen zara horretan, egiten dituzu ez dakizen bat kilometro, eta iristerakoan txoixo muturrak zure zai. Bai, gaina oso bitxia izan zen, zergatik azkeneko kobara arte, 3ko taldetxo bat joan zen, bertantzi joan Pablo Angulo irabazlea izan zena gero, Castellongo Ruben Mark, eta Iker Karrera Tolosarra ere 3ak taldean iritsi ziren gora, eta ematen du, honek esan zuela, nik ataju bat hartu behar dut. Baina bestek ez zietela entzun, zegoen haizearen gatik, eta hau kilometro vertikaleko aldapatik bota zen, eta beste biak, bide sensatoago bat egiten saiatu ziten, eta hau denboran sartu zen, eta beste biak ez ziren denboran sartu. Baina bazagoen beraientzat ohorezko txurixoa? Bai, noski, oso zinta luzea zen. Zatiak egin genituen eta denontzako egon zen. Azkenean metan sartu ziren 6ak, izan zen azkeneko asistentzian, beste izan gendulako oso eguraldi txarra dago goran, denbora zezieratera iristen, beraz utzi hemen mesedez, bestela denontzako arriskuan jartzea, alperrikan arriskuan jartzea delako, eta 6 hauek pasaziren denboran arantzazutik, eta, kontuan hartu behar da, 6etatik 2 emakumeak zirela. Beraz, emakumeak ere gerra emateko zudela, izan ere 12 ordu terdian egin zuten. Eta, 2 iritsi ziren 6 horietatik, zenbat parte hartzaile ziren emakumeak? Emakumeak 3, 3tik 2. 3tik 2 eta batera egin zuten ibilbidea. Ibilbide guztia, eta Uxue Frailek esan zuen bezala, lasterketa galdu zuten, zegaman galdu egin zirelako. Bai, ondo zetozten. Ikusten ari gara hemen bideo batzuk, ez? Emakumeak ere ederki doaz, eta irudiak ikusten ari gara, ze komunitate polita sortu duzuen, ze hemen gure entzulekin elkarabanatzen ari gara Instagrameko edukiak, eta
txiste eta broma asko topatu ditugu iruzkinetan, Bai. Alkandoraren argazkiak eta ez dakit alkandora hori goretex izango den ala ez, zu ezkontza batera zoaz, ez lasterketara, jajaja. Bai, azkenean hori da, txiste moduan edo zerbait ezberdina egiteko humorez ondo pasatzeko lasterketa bat izan zen, bueno, abentura bat, eta partaidek ere horrela hartu zuten da, hori eskertzen da. Eskertzen da, beraien ez zeudelako konpetitzen, ez zeuden erlojuari begira, lehenengoko pasadut, jazta. Besteak, ez noa segitzerik, zergaitik, hankak txikituta dauzkat, baina humorez zeuden ala ere. Orduan, eskertzen da, pila bat, beraien jarrera. Urreko edizierako, peio reparazio izan barko diogu. Abestia egiteko. Ez, jake, abestia egin du, aralarko dama abestia egin du. Bai, eske, kasualidadez irten zen aurreko astean, ez genduen beste, gure WhatsApp guztiak ziren mitologiaren inguruan, eta kantua batera zen, eta esan duen, ostras. Zeu paria. Esan behar diogu parte hartzeko, eta parte hartzeko. Bueno, peiok ez, baina kuadrian baditu korrikalari batzuk, eta agian kuadriako bat animatuko da. Gero kontzertutxo bat agian. Baita. Edo animazio puntu bat. Hori da, fan club ez, egiteko, fanzon. Aupa gaztiek! Lehenengo edizioa izan da aurtengoa, etorriko dira gehiago? Bueno, ez dakigu, oraindik urte bete geratzen da, baina egia esan oso ondo pasadugu bai antolatzaileak eta bai parte hartzaileak, eta agian zerbait, eta esan dugu bezala, Marirenko pila bat daude Euskal Herrian, beraz, ibilbide berriak antolatzeko ez dago arazorik. Horixe esatera ni joan, aurtengoa Orozkon izan da, baina Euskal Herria handia da oraindik. Hori da, bai, ikusiko dugu. Baina ematen duenez, jendea gustora geratzearekin, horrek ematen dizu indarra, ez? Hurrengo urtean zerbait egiten hasteko. Benetan, pozgarria, nik entzun nuenean lehenengo aldiz, benetan bitxe iritu zitzan, baina pozgarria ikustea, aipatu bezala, sareetan zer sortu den, ikustea jendea ze pozik sartzen zen helmugara eta zer bideo zeuden, eta eskerrik asko ona ekartzeagatik hau, Maialen. Zuei, inbitatzeagatik. Ea urrengo batean beste kafeotxo bat hartzen dugun eta 23 beharrean pixka bat gehiago diren edo agian antolakuntzaren zatez da hain errazen. Ikusiko dugu. Eskerrik asko zaindu eta izango dugu elkarren berri. Guaze aurrera mentxe bigarren kafean naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zan momentu bat oso gogorra orokorrean. Bai politika gintzan, hor zeuden itun antiterroristak eta ezker abertzaleko kontrako eraso desente zegoen. Ukalta gero esan nion, Oteizari esan nion, oie, te grabau todo, y lo vamos a dar tal cual. Hala, egun hortan bertan emanuen oso osorik. Eta handik 3 lagunera zinta hori falta zan. Bueno, sartzen ziren, eta nik esaten nien klase partikularrak ematen nituela, eta zeinek esaten ziren ezetz. 5 urteko aurrak, eta etxera etortzen balen bazian, ni magisterizako titulu duna nintzanik, onartu behar zuten, ez? Aipatu egin nuen aipamena, Gruzian zina, eta Parzoron aipamena egin nuen. Eta handik aste betera edo, aurrak egin nuen. Dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta herrizerik apaiatik debekatua ningolat hori. Ez dena naiz irratian. Asteartero iluntzeko 7:00. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada 91.5. Donostialdea 93.8. Gernika 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6.
Naiz irratia. Goizeko 11 eta 12 minutu, hementxe bigarren kafean, zuzenean zuekin naiz irratian, eta oraindik gauz asko zuekin elkarbanatzeko, laizter gurean izango dugu Idoia Xarma, eta arekin aritu beharko dugu sexualitatea, edo sexu grina eta osasun mentala, estresa eta bestelako gaien inguruan. Baina horretik galdera bat daukate. Galdera bat. Bai, oso garrantzitsua. Ara, Erromatar imperiori buruzko da. Antzekoa? Hortik doa. Zuek pentsatu, ertzaintza datorrela, zuen etxera, ordu erdi barru. Ordu erdi barru dator, 30 minutu dauzkazue. Badakizuen zein den galdera? Uste baietz. Vale, 30 minutu horietan, izkutatu egin behar duzuen, objektu txiki bat. Orain ez dut gogoan TikToken zein objektu ipatzen duten. Horratza uste dela, ez? Bai, jostorratza edo jostorratza, demagun jostorratza dela. Poliziak aurkitzen balin badu, akabo. Beraz, 30 minutu dituzu, izkutatzeko. Nun izkutatuko zenukete? Ezin duzu desegin. Horratza nola desegingo duzu? Osea, ez, baina gero erabilgarri izatea kontua. Berreskuratu behar. Bai. Nik lurretan sartuko nuke. Lore bateko lurretan. Nik hori pentsatu dut, kaktus zikin bat badut, zikina, bueno, gizajoa pixkate. Kaktusean bertan, izan daiteke. Kaktusaren osto batean nola barrura sartu, zulatu, eta gero moztu ostotxo hori eta atera. Zuek pentsatu, ertzaina datorrela horren bila, Ez da, etxera etorriko da, eta hemen iskin batean utziko dut, eta ez dira konturatuko, ez goitik bera harakatuko dute etxea, badakitelako horren bila da. Eta kaktusaren horria irikiko luke ertzainak, akaso, bai? Josteko gauza guztien artean. 8.000 horratz artean, bat aurkitzea ez da inerresa izango, ez? Esango dizut hori dela erantzunen artean arrakasta gehien edukitzen ari dena ze hau TikToken eta isa sare sozialean eta pixka bat galdera hau viralizatu eginda azken egunetan eta badaude bizpairu erantzunez horrela arrakastatxenak izan direnak eta horietako bat izan da balin baduzu kutxetxo bat 100 jostorratzekin hor izkutatu eta polizia ez da gai izango asmatzeko zein 100 horietatik zein den jostorratz hori. Beste batzuek entzun dut jendeak diola hori trampa dela eta horrek ez dula balio. Bai, eta gero ez du jakingo zein den, baina jostorratzorak zeo berezia egin badu edo badu, topatuko dute, eunak hartu eta harakatuko dute laborategietan, edo ez dakit. Asko gustatu zait niri erantzunetako bat, hau ere ospetsua eginda, kandela urtu. Ikusi dut. Sartu jostorratza eta gero berriro Oztu. Eta orduan giratuko da kandelaren barruan eta hori oso nahi iruditu zait. Ze jende asko aipatu du baita ere atearen markoaren gainean uzteko. Baina nik uste dut poliziak lehenengo hori guantea jarri eta lehenengo guzta ez pelikuletan hori egiten dute. Hori egiten dute, bai. Izango nuke. Bai, horregatik. Niri kaktus osto baten barruan egotearen atzait gauera txarra iruditzen. Edo kaktusean beran, arantza bat gehiago izatea. Baina kolorea agian abaritu ingo da, desberdina dela. Baina ostoala lodisa marra balin bada, pixkate aloe bera osto baten antzeko, ez? Pixa potolito odien hortan, hor kontuz ondo sartu eta... Jende asko kaipatu du baita ere, mingainaren azpian. Baita zera ere? Ez? Aitea pixka za... Aiza da, polizia. Eta gero irentxi eta arazak. Gauza esan, izut, poliziak ordu asko beharko ditu, ze... Belarrietan? Belarritako gisa, ez belarri barruan. Timpanoa mina egin dit pentsatu. Jesus, jendeak jartzen ditu kateko ratzak eta belarrietan. Ja, baina, a ber, barimaz horratz baten bila eta belarrian horratza jarrita daukazu? Baina hila suelto ez da ikusten. Kartzelera. O arropan. June kartzelera. Ja, arropa, baina ber, ertzaina horren bila datore, osea, eske koltsoiaren erdian ere... Baina etxera dator ez zure gana, ostela zuera ematen zaituzte. Horretan dabil jendea... Eta nire etxe atzekaldean usoak ibiltzen dira. Uso bat ilotzen badiozu,
Edo usuaren kabian. Da, usuak eraman egingo du. Bueltatuko da. Beste ez dut egiten usuek, baina bueltatu. Beti dira uso berdinak? Bai? Peiota maritxu. Hor duten dira beti. Etxatzek aldean, bai. Peiota maritxu izena dute? Nei, die esarrenek. Nola egiten du usoa, ateratzen. Hori da. Baina, ozenago, grabeago egiten dute. Hor beran zein ateratzen. Reparaz. Derra izango den. Eta zuko juri zengo zenuke ez duguzula erantzun, galdera bota bai, baino. Ez, egia esan, ni pentsatzen aritu nintzen, eta esaten, bueno, galtzerdi artean, edo horrela izkutatuko nuke, gero kandelarena entzun nuenean esan nuen, hau, ni ez naiz hain azkarra, niri hau litzaidak otuko. Baina gero pentsatu nuen, titizorroak edukitzen dute... Usta txarra, Anilla moduko bat. Batzutan ateratzen dala eta mina egiten dura hemen hartzean, ez? Gertzatzen zaizu, Eta... Ez, baino, arazoak sozializatu hori duen jendeak, kontatzen dizu. Bai. Bale. Ez dakit, ez da inarraroa. Eta orduan esaten nuen, hor sartzen balin baduzu, ez? Nik uste dut, ez dela ertzaina txiko hor begira. Ez dut uste. Eta hobeto jazten bali baduzu, gainera titizor hori asko zobeto. Ikutuz gero araroa ikutuko luke. Hori da, ikutzen duzuna da... Ondo sartu ez, bestela titian... Ja, bai. Bueno, ez dia lertzen titiak. Bueno, baldin eta ez palin badagor silikona zorrorik. Orduan bai. Ez, baina ez da, ez da lertzen, hori mito bada. Esatzen zuten, ez Ana Obregoni egazkin baten gertatu ziten eta hori dena gezorra. Pumola ez, mikroa juntzaite ies. Pumola ez, baina barruan akaso zorroa lertu daiteke ez? Bueno, ez da, irezke, oker ezpano zorro batzuk izaten dira ez? Daude batzuk silikonazkoak, beste batzuk salin deitzen zaie, beste daude mota askotakoak daude. Beste batzuk ere izaten dira, nola dira zimurrak entzeko produktu... Azido hialuroniko. Nik belaunean dut. Hori gizonezko askok zakilean. Loditzeko. Zakil loditzea da zirugia estetikoan ohikoen egiten den operazioetako bat, baina beti hitz egiten dugu bularretaz. Zuk uste duzu gaur 9etan Santurtzin egingo duten paja txapelketa, ez da txapelketa. Paja topaketa. Hau da Kobak Trail bezala, ez da lehiaketa bat, aventura bat baizik. Ez alderatu hoi. Bai, barkaberak aurreko gobidatuari konparazioak egiteatik, baino. Aurreko, aizu kontatuko dugu. Twitterren ikusi dugu, gaur Santurtzin arratsaldeko, bueno, ez, gaueko 9etan. Entzule, june eta biok bagoaz, goiuri gertu behar mezu kontatzen. Kontatu dingo dizu, Bai, kontatu. Ados. Zagian ikusi dut, Twitterren dagoeneko. Gaur 9etan, elkarte bat Santurtzin elkartuko da, pajas entre colegas izena du, Eta gaurko ekitaldiaren helburua da, hainbat gizon elkartzea eta elkar masturbatzea, eta noran iritsi nahi nuen nik honekin. Zakit. Agian gaur hitzein hortaz hitzein dutela. Bai. Eta zergatik ez ziote ditu, Santurtzin bereziki egokia, sardin astintzea, lagun artean. Baina, estatu mailako erakunde badelako eta batzuetan egiten dute Madrilen, estatuetan Bartzelonan, gaur Santurtzin, baina ez da... Tristea. Baina, akaso, Santurtziarrek deiti ez egite horrela. Baian. Sardin astintze lagunkoia. Baian. Traola sardin astintze lagunkoia. Baliteke. Arauak daude, Parte hartzeko arauak daude, eta arauetan jartzen zuen solasaldiak ez luzatzeko, ez? Hemen masturbatzera gatoz, ez hitz egitera. Baina dutxita bai, garbi etorri, espetekez. Baina solasaldian jartzen zuen, agian erabili dezakezuela une hau fantasia sexualetaz edo ez? Sexuari lotutako gaietaz hitz egiteko. Agian hor hitz egin dezakete azido hialuronikoaz eta zaki loditzaz. Bai, lagun mediku bat izan nun, hori zirugiako hainbat esparrutan rotazioa egiten duten horretan, esatezula, ostra, flipatu egin zula. Hemen zenbat gizonezkok zakia loditzea, eta gainera azido hialuronikoa absorbitu egiten omen du, edo galdu egiten da, orduan, pixkate garai bateko kontua. Zakil luzapenak ere oso ikoak omen dira, baino, kirurgia zerbait, zirugia pixkate komplexua omen da, eta bestea jun pli, eta potolduta joten omen zara, eta jendeak asko egiten dura, pentsa. Baina, hortaz ez dugu hitz egiten. Egia da. Zut badagoela hor genero
komponente bat, ez? Noski badagoela. Hainbeste hitz egiten dugula tiki operatu ez eta ezakil operatu ez. Noski. Agian agirikoagoa delako baita ere, Hanik, nire lankide bat etortzen baldin bada... Agirikoagoa da, baldin eta espazoaz, pajas entre amigos mitin batera. Hori da, zure egunerokotasunean, ez? Bueno, Santurtzira norbait hurbiltzen bazarete, mesedez entzule, idatzi guzue, kontatu guzue, zemuzko esperientzia, ze Idoia Xarmarekin ere datorren astean izango gara, eta kasoarekin komenta ezakegun gai bada. Bueno, bagoaz aurrera, ze Idoia Xarma badator, baino gaur ez diogunen inguruan mareatuko, ze gaia serioa da, eta seriotasun horretan mantendu beharko dugu behar bezala osasun mentala eta sexu gozearen arteko giro hori. Naiz irratian, bigarren kafea. Aurrera goaz, duela bi aste estrenatu zen aurtengo denboraldian gurekin Idoia Xarma, eta bueltan da, bulegoren kantua bezala xe, baina... Bai. Ez, bueltan da. Bai. Momentu ez dut arrapo, baina bai. Bueltan da. Egunon. Egunon, bai, txintxinago konponduko dugu zituen. Edo zetaken itzulera, edo denako lio dugu. Wow. Itzuli dira Gaberriko argizpia. Bueltan da Idoia Xarma, eta gaur ere sexualitatearen inguruan hariko gara, baina gaia sano mamitsua da. Bai, egisa da askotan ez dakitzetela oso ondo zelan, ez? Nun akotau edo ekartzen dituan gaixoak. Gaurkoak seguramente emungo duke, bolan 3 ordu barreketan egoteko, baina bueno, sortzela batzuk ekartia dan ez helburua. Gaur ingu berba por bat, osasun mentala eta desira eta autoestimuai buruz. Barruan dugun pasio zugarra, bueltan da. Barruan dugun pasio zugarra, zuri dira. Eta noski, osasun mentalak badu eragina gure desioan. Pentsutan ametez zer esan bezala. Ez. Ez begiratu dizut. Ja, bai. Bai, normalan, kolaboratzaile batzuk oso zuen gaiaren gida edo aginte hartzen duzue, eta orduan hor egoten nahi zaizuek hitz hartuko ote duzuen, beste batzutan ez, gehiago elikatu behar izaten ditugu, ez? Orduan, geratu nahi zola, Idoiak helduko diota, heltzen etzen ionez, esan, beteko du nik hemen dutxune. Ez benetan, da, pentsutan abelako eso zer esango zauela, hasieraren bate dugu gozatzen, beste barik. Ondo esan duzun moduan, ez, osasun mental, eta esan, ni ausartuko ez esaten badala gaur egun zoritxarrez, ez, geixen honea agotan daukuen gaixa. Egisa bai apurat, azalekotik berbaitzen dela be esango nuke, ez, oine, eskotan da, beste barik, ez, osasun mentala danok dakigulako, eukibidala, baina askotan baliabiderik ez dauku bertako, ondo egote horretara heltzeko, baina, esan moduan, inolako zalantza barik esan geike ez, osasun mentalak, bizitzako alderdi danei asko eragiten diena, dotziela barkatu, eta horreitako bat, da, desira, edo, sexu grina, ikututa ikusten da, burua desde luego ondo espadaukou. Egisa da bai, osasun emozionala eta mentala esan dike, osasun fizikoa moduko ukigarrixak edo ez dionez, baskotan geraketan diela apurat horra antzuran, edo, ez duguela pentsetan gure eguneroko sexualidadian bizipenei be, igual eragiten dutziela modu baten edo beste. Baina, jakin antxiedadiak, estresak, humore nahasmenduak edo aldaketek, edo autoestimo arazuek eurak berak izen leizkela faktore, sexu erantzuna guztiz ezabatzeko. Orduan, beste beina gerixen geraketan da, osasun mentala, zain jubiarreko zeo zer dela, eta arreta jartzia, arazo bat identifikatzeko lehengo urratxetako bate badala. Orduan, honekin lotuta bai, egisa da emuten dara, ez, osasun mentaleko arazo bati aurreitzen gabitzen bitxartian, mito bat mito bat da guztiz, ezin leikenik bizi sexualidade oso edo pleno bat, estigma bat izatera inkluso heldu leikela,
Baina, bueno, esango neuke hori, hasi esan duten moduen, sorionez datorren belaunaldi hau, gero eta gehiago jabetzen da, apur bat osasun mentalan garrantzisaz, eta honek lagunketan dau, arazo horrek mai gaineratzen, eta desestigmatizatzen. Hace días que te observo y he contado con los dedos. Datu bat emute aldera gainera, benetan esaten dut, osasun mentalana, oinarte bizizan du pandemia bat, baina guruti jota gauze. Bai. Esatia, osasun munduko erakundiak ateratako datu batzun arabera, biztanlerixak 9% osasun mentaleko arazoen bat diagnostikauta daukola gaur egun, eta jasota dau 25% noizbait izango dauiela pairatzeren bat bizitzan ziar da asako. Aurrekoan lankide batek esaten zidan, bere alabaren kuadrilla osoa, batxiller bigarren mailan daude, eta alabaren kuadrilla osoa medikatuta dagoela. Medikauta, Bai. Eta ez dute izan gertakari komun bat, ez da eriotzen bat izan dutela kuadrian, eta horregatik denak daude, ez bakoitzak bere arrazoia du, baina antsietate mailak eta bestelakoak, hain altuak dira, Jolin. 17 urteko euskal neska kuadria oso bat, medikatuta dagoela. Egisa da, hor barne biltzen dela baitxa ez, besango nauke bigarren batxilergoa badala urteriko lago gorrenetarikoa, batez be unibertsitatera begira, eta gaur egun dauzen eskaketan dien notei begira, baina kontuan eukitza, 17 urte inguruak izan lehikela, como nerabezaroan kulmen hori, norberan identidade sexuala, orientazio sexuala eta bideratzen eta garatzen da bilena, egotia medikauta, guretzan medikazio bat hartzia beste gora batzuk moldatzera, desde luego erantzun sexuala hor dau, azkenengo plano baten, eta beti izaten duen moduan, sexualidadia ez da gugandik bizi aldan, gure eguneroko bizitzatik atara geiken zeo, zer osaku izaki sexuatuak garen einean, da gure barnuen dauen zeo zer, orduan, zego gorra. Bai, osasun mentalarekin daukagun arazoa, izango da gure gizartaren lakra. Dudabarik. Gure pandemia. Bai. Gure pandemia, eta ez da lehen baino ahulagoak garela. Ez, baina gehiago azaleratzen ditugu. Baina hori esan behar nuen. Gehiago azaleratzen ditugu arazoak, eta izena jartzen diogu arazoei beraz identifikatzeko errazagoa da. Akaso bizimodua ere badaramagu antsietatearekin oso ondo moldatzen den estres giroetara, eta ez, nik uste dut ez dela bakarrik azaleratze kontu bat. Ez, benetan doia bizitza ilotuta. 2023ko bizitza, 2003ko bizitzarekin alderatuta, antsietatea sortzeko arrazoi asko ere baditugula. Esan nahi orduan ez zegoenik noski. Bai. Baina, nik esan nahi nuena da, ahulago kontzeptu hori etzaidalako gustatzen, entzun izan dudalako, ez? Onditze jako, ez? Laura Libarria generación de cristal. Horregatik, eta gaizki zaude, ez duzulako kompromisorik, edo gaizki zaude, oztopo txiki baten aurrean, ez dakizulako zer egin, eta uste dut diskurso horren aurka ere egin behar dugula, ez dela ahultasun kontu bat. Dudabarik. Eta balitz ere ahultasun kolektibo hori gizartearen arazo kolektiboa da, ardura kolektibotik ere aztertu beharko genuke, baldin eta ala balitz, edo baldin eta gizarteak sortu dituen eta gizarte bezala onartu ditugun hainbat errealitateen aurrean ahulagoak baldin bagara gizarte bezala. Ez da belaunaldi kontu bat. Ze askotan, ulertzen dute diozuna eta ados nago Juri, baina pixkate begiratzen dugu ez, nerabeak eta egun nerabe ginenean, eta hori guk erentzun dugu. Gure gurasoek, eske zuek ez dakizu ezer den gozea pasatzea, eta horrelako pixkat taberna txokoko komentarioak, ez? Baina nire inguruan, 35, 45, adin franja horretan ere, antsiedade diagnostikatu eta tratatu daukan jendea daukat, oso gertu, pilo bat. Eta gu beste belaunaldi
hori garaia, ez? Ja, bai. Bai, gogorra bada. Goiurirekin ere, beste belaunaldi bat da nerea, eta Goiuri bada unibertsitatekoen beste belaunaldi bat, eta haiek badira gaur egun DBH azten ari diren beste belaunaldi bat. Esango nuke desberdintasun bastante gutxi egongo diela gu eta zure artean, eta gu eta oin batxiargoan dauzen pertsonan artean. Esango nuke... A ber, adintartia balitek adintartia ere pixkat zabalagoa da zuena batxiergoarekin, baina bai. Baina, bueno, esan moduan, azken baten hemen ez, dibagaugik gai honi buruz gure beste, apurrate, gaixo apurrate zentrau aldera eta hori loturia eitxia gure izan dutelako azkenean desirakin. Gisa dabe bai, hausela, azkenean izan bai irakurri izan dut apurrat, eta doz egoneik egoera konkretu batzutan, nun bai izaten dugu gizarte hipersexualizau baten bizi garela. Guruan horrek ekarri aldauen presinuak eta aparte, ez egunerokuan aurrein biharreko kanpo faktore horrei danei, antsiedadia eta ezin egona sortu alduzkuenak, sexualidadian gaira ekarritxa, baldin badauku gainera supersexualak izen bihargaren presinu hori, ondiokan ez gogorrau haitzen da. Orduan, mongo apurtxo bate zertzela batzuk ez, norbera baten batek pentsetan dau bere burua azken aldixen ez dala asko gogoratzen sexuaz, edo, eguneroko afekto eta sexu grein hori alde batera dauela, ez, benetan zelan identifikau geike, edo nolan zelan antzemaun geike gure desio maila baju hori. Esan duen moduan, ez azkenean, osasun mentalak afektetan duen moduan lobai, humoriai, apetituai, bazken baten sexu desioai bebai, esan dutu, zerrek aldozko apurrate, zera hori piztu. Balde batetik, espagare igual gogoratzen sikiera azkenengo aldiz noiz masturbau gauen gure burua, sekula espadauko interesik eroak, besan entzut, sekula ez dugu fantaseetan, apurrate, disfrutetan sexuan ganpentzetan, edo eltzen bada egoerian un bikote harreman baten baldin bagauz eta gainera bikotiak hori sexualki harremantzia proposatu eta horrek deseroso sentierazten bagaitxu, edo pentsetan bogu jente, nire inguruko dana oso sexuala da, nire inguru dana daue desiraz goraino eta ni ez nahu hortan, edo zuzenian ja benetan pentsetan igartzen bau azke benetan ez daukote esperimentetan ibilibieko nintzen sexu desira honi hori izen leike hori ez gure desira maila hoi baino baju haua izatia ez bestiekin alderatuta baizik eta norberak beste egoera batekin alderatuta hori zengo litzakela importantiena eta hori, klaro, horrek ze lotura dauko horrek errua, antxiedadia, lotza, frustrazioa edo inkluso norberan autoestimuan eragin leike eta, klaro, da apurrat, gurpil zoro baten sartzia moduan, nun ez dau etenik, sartzen zara bukle baten, eta zelan aldotza behemune horrei bueltia. Ez autoestimuan aritik apurrat tira itxen badou, horra asko laguntzen dau, eta guztau jate, apurrate kontzeptua, dala apurrat zelotura eukileike horrek norbere burua sexualki erakargarri ikustiakin. Asko interesantzen zait. Segura ikusten duzu, sexualki erakargarri moduan. Bai, baino noski aldaketak bizi ditut nire buruaren auto... Bai, esara zer estatikua. Ez. Eta bai nago nahikoa doz, edo uste dut neurri handi batean nik ere bizi dudala, nire burua erakargarriago sentitze horrek ere sortzen didala apetitu edo gogo gehiago, ez? Bai, grein hori, zan dugu. Baina bai, aldatzen da netzago pilo bat. Hombre, duda bat. Urtean zehar edo, momentuetan zehar edo pilo bat. Bai, guztiz ados. Ni momentu honetan ez, baino... Guapa. Ze bolita. Ez, benetan, es que... Total. Hori bai zaula espero. Itzik gabe utzi duzu. Bai. Zip. Eta arrexaztu itzik gabe uztea? Ez, benetan esan dute, azkenean ez, desira esan dut, ja baldin bagabitze epoka baten pasetan, benetan identifikau duen, benetan bagabitzela pasetan, hori, sexu grine gutxiko epoka batetik, gogoratu bihar da, beti bestan izaten erreixa ez, autoestima sexualan maila, minimo batzuk eukitxia oso funtzeskoa izaten dela bizitza sexual pleno batez gozatu alizeteko. Datu batzuk emute aldera,
kuriosidade mugan zango, hori, sexualki erakargarriak diela uste dabien pertsonek, beren burua sexua ikusten daue, sexu bikote gisa, eta ondorioz, beuren sexu esperientziak askatasun eta lasaitasun gehixauken bizitzen daue, horrei esker. Ze bazen dabe bai, sexualki erakargarri sentitziak, sexu esperientziekin barkatu, bizitzako sexu alderdixan gogo betetzean dixo badu ekarten dago, ez decir, bizitzen ditugun horrek, ez bakarrik gogoan handixakin bizitzia, baizik eta gainera, hori ez, gozatze hori plenu haua edo izatia, ero, bueno, oro beti be. Eta ikerketen arabera bai, jasota dau, autoestima sexual handixo badaukien pertsonek, sexu jarduera maiz haue izaten dauiela, azken baten ez, norberan gorputzak posik egotiak, edo, horrek ez egotiak barkatu, saiestu aldabielako azken baten gozatze kompletoat. Ez que, da, sentsaziorik onena, zu sentitzen zarenean erakargarri, edo gustora ondo, sexy, eta orduan horrek nola eragiten duen jarduera sexualean, ez kopuruan, baizik eta kalitatean, bat nik uste dut, eduki dezakegula ideia, ez? Sexualitatearen munduan sartzen ari garenean, nire bikotea edo oekidea ze guapoa eta ze sexia den orduan superona izango da gure harremana, ze eske superona dago tipo hau edo tip hau, eta batzutan askoz gehiago izaten da ze guapa naon, ze sexy naon, ni kontuan hartu gabe oekidearen erakargarritasun maila edo, eta ze sexy nagon, eta orduan sexu harremana askozo hobea da. Bai, apur bat, eske da dana oinarrixa, naizta, eta inogoko ondo esan dauen moduan, ez da gauza lineala, eta esango nuke gainera bizitzara moldatzeko modu bat bebadala gora berak egotia sentipen horretan, denetan ikusteko pertsona garela eta ez makinak. Osa nahi esan, ez obia, ez okerraua epoka honetatik pasatzia, beti be, eguneroko jardunean afektatzen espaduzkoe, danak moduan, azkenian moldatzeko gai baldin bagare, baina jakitxea normala dala epoka altuak eta epoka baju hauak. Eta inkluso izen dizkela, egun baten goizen eta egun baten behien. Beti be azken baten da, norberandako ze arazo ekarri leizken horrek. Pixka taberna giroko komentariatako nahi gabe izan da. Esan dezuen, egun baten goizen, nire buruak indo autokompletar beste egun batean arratsalden. Bale. Nere buruan zegoen goizta txaldeareak da, goizen da bestean behien da. Behar izan ditut 2 segundu berkokatzeko pentsamendua, eta grazien dit, en plan de, palurdua zean, nola pasa dituzu 2 segundu galduta, eta parratea zeit. Ez que oitxubari zauzion diokan goizien. Ez, baina. Oida, gaztu nazazu gehiago. Barkatu idoia, egun batzutan goixen, da bestean, beixen. Beixak geixo animalixak die. Ara, gure beixe maldan gura hondiz. Leketxeko lagun manun eta hola, norbetek zerbait hola raro esatezunen edo pixkat gidoitik atatzen zan. Ara, gure beixe maldan gura hondiz. Bai. Vale, beien orduan. Goixen eta beien. Ez, beste bai. Gauzat esango izut, nago euskalkiekin galdugo, itxaso telesaia gionizatu eta zuzendu dutenek baino. Bai, komentau entzun dut olako komentaren xorik. Baina benetan, ezke nik uste dut nena berbain daukogela sekula. Baina nik uste dut, kasu hontan, erraixa badala, nik zuek imitatzea zuek ni baino. Baliteke, baina... Kuriosia de moduan, Guk tarteka lizentzian ematartzen badugu ere, eta hartzen dugu. Berreskuratu dezakegu gaia. Batu batik oso gertu aritzen gara irratian. Bai, ez, baina, eta netako izango litzake, zen nik bauketin guruan jentiak gaidan aldaketa hori txeko, eta niri, barkatu, batuaz aritzen gara, eta batzutan euskalkiaren lizentziaren bat hartzen dugu. Bai, esan dike, bai. Netako adibes, supera arrotza da, baina dalako hausa bat, hola. Gaira itzulita, batzutan goian egoen daiteke, eta bestetan behean gure sexu desira. Bai, orduan, beste barik, apurate, benetan bada mardula eta bada zerixua lantzen gabitzen gaixa, baina, apurate egunerokora ekarritxa, eta arazo maila emun baino, eguneko, benetan epokatxar bate pasetan baldin bagabitz, eta gure nagoena esan da hori, behin ja arazo ez da nien bihurtzen, ez da nien patologizatzen sensazio hori, zein geike, ez guk horren aurrean, ze dago gure eskura,
sexu desira hori berriro etortzeko, edo inkluso, norberan autoestima sexuala apurtxo bat gora ipatzeko, ze eukigeike gure eskura. Bale, lehenko gogoratzia dala osasuna, azten dala apurat norberen zaintzatik. Nien azbesta oso fana esaten da honetik, ez que zu ez pasa maitxe, inok ezingo zu maitxe. Ni enaz horren salia. Baina bai gogoratzia, esan da, laguntzia bai erbadou, laguntza profesionala eskatzia, eta ez hori bakarrik. Deskantzau, ondo elikatu, rutina positiboek jarraitzu, ariketa fizikua mobila tarteka baztertu. Bai, pantalla batera begira ez egon albada beti be, ez dakit. Norberen burua mimatzia be da, gauza bat emuten dagoena ez, baina norbere buruan ez denporia portxoa dediketia, badia porrat, esan neike alderdi como minimuak apurrat hori, bai alde batetik sexu greina hobetzeko, eta baina batez be hori norberan autoestimua apurrat maiatzeko. Eta tarteka, uste dut, garrantzitsua dela ere, osasun mentala oso lur mailan eta oso gertu dagoen zerbait dela onartzea. Akaso norbait pentsatzen aritu daiteke, ondo, sexu desira eta osasun mentala zari dira, nik ez daugatu osasun mental arazorik, jarrai ezatela bigarren kafekoek hizketan oso interesgarri, baina ez dute nire hori da. Osasun mentala hasten da zure sexu desirarekin lotu gotoren, estresagatik zure sexu desira jeitsi den momentuan. Dudabarik. Hor arazo bat dago. Inciso, dago arazo bat, beti be hori gero kudeatzen, horrek gero jasko sortzen dauen malestar hori. Ziurrenik, hemen hizketan ari garen guztioi, eta entzuten ari zareten gehienoi, gertatu zaigu estres maila areagotuta, gure desira sexuala jistea. Bai, eta eukitxe hori epoka batzuk eixo, hori bakordeu betzaren haitxen norberen buruakin tarte goixo bat pasatiana edo albokoakin zezan ipe. Baina hor ere badagoela osasun mentaletik. Eta kaso ez daukazu arazo diagnostikable, kliniko, kezkagarri bat? Entzun gauzat, edo bebai askotan bebai daukoguelako lotuta, bai, ansiedade edo depresio moduko hitzak guztiz inkapazitantiak dien egoera batzukin. Eta emuten da, eta gero dauku alboku, esaien duzkuna, abeitu, bai gonez bete, benetan klinikoki ustotera depresio batetik pasa unazela. Eta jentien dako da, zikalera urten dozu. Nik uste dut nire unibertsitateko lehenengo bi kurtsuak, batez ere lehenengo urte guztia, depresioan egin dituela, baina konklusio hortari ditzi naiz, azken urte hauetan. Enuen terapeuta bat bisitatu, enuen psikologoaren era joateko burutapenik ere izan, baina gaurko ikuspegitik garbi daukat depresio baten egin nuela urte terdioi buru bat. Bai, eta horan konturatu zara gauzena, orduan, gisa da, esan duena beti be, bale? Osa, gauza bada, gauza honek, aipatzen gabitzen honek, beti be, espadaue sortzen benetako ezin egon eta benetako inkapazitazin horik egunerokotasunean. Eta beste gauzat esango nuke? Egunero masturbatzeak, ez zaitu osasun mental arazo bat eukitzetik liberatzen, Bueno. Antsitateari kargarezko erantzun... Bai, edo lotarako derrigorrez bihar duzunien, adibidez. Bai, ez gabitz hori izaten inundik inora, Ondo dau? Bai, baina begiratu biku gurrenatzen bezer dau. Orduan, esan moduan, bale? Osa, importantia da, ipatu ditugune rutina honeik edo, esan moduan, norbere burua apurrate dan modukoa maitatzeko, eta, desiragarri sentitzeko. Importantia da beti be, denporia dedikatzea esplorazioai, ere mu beharrixak apurratze harkatziai, seguz eta jaku, zerk kitzikatzen duzku, hori ezagutziai. Askotan emuten ditugu gauza asko porretxo, eta gogoratu bigar, eta esaten abile moduan, gube dinamikuek garela. Eta segurazki gure bizitza sexuala, harremantzen hasikitzen nien sexualki gustatzen jakun gauza batzuk, igual gaur egunez. Auskenen hausnartze prozesuko jarraikor bat badala besango nauke. Orduan, zer da gogoratu bihar dana? Bat, esan duen moduan, identifikau egoera hori bizitzen gabitzela, eta ondorioz ez bihartu makinia. Ez sartu ja norberai presiño gehiago, bale? Eukiko desio handiko momentuak, eta beste batzuetan ez dana egongo, inbidana da, norberen burua errespetau, eta ez bihartu. Honekin batera, eta batez be, gure albuen dauen pertsonia, baldin badabile, epoka honetatik transnitatzen, mesedez, norbere buruai presiñoa itxea, guzetan jakun moruen, albokuai bezein. Orduan, esaren dutut, gainezke, da, zuzenki proportzional, presiñu batetik sartzen danian, lehiotik desira badoia. Modu hortan ez du funtzionetan. Gomendio bat eskatu nahi dizut. Ba. Zer egin dezakegu balin badaukagu lagun bat?
Egin barre. Ez barkatu, eske burura niri oinetorri jaten plan, mira, te lo voy a decir, la amiga soy yo. Betiko, zera hori, zelan da, Pakita Salaseko zera hori, mira, te lo voy a decir. Ba ez, kasu honetan da, benetan, eta gainera garrantzitsua da, Vale, barkatu. Iriz, osea, ñabardura hori. Hau da, nik badut lagun bat, zeinak momentu enten, arazoak dituen horrekin, ez? Ez du bikoteki da du, baina ez dute harremanik edukitzen. Eta bere bikotekidea dagoelako pixka bat egoera horretan, ez? Ez dagoela ondo osasun mental aldetik eta autoestima eta zentzu horretan ez dago oso... Beste prozesu batzutatik da. Bai, eta orduan ez ditu harremanak eduki nahi eta nire laguna pixka bat sufritzen ari da. Naiz eta guztiz ulertzen duen bere bikotearen egoera eta noski ez du behartu eta ez du inoiz behartuko eta bere espazioa errespetatzen du. Baina, bera ari da gaizki pasatzen, ze berak nahiko luke. Claro. Harreman gehiago eduki bere bikotekidarekin. Eta lagunoi gertatzen zaigu ez dakigula nola lagundu bera. Ze ez diogu presio gehiago jarri nahi bere egoerari, baina galdetu nahi diogu aber zer moduz, aber azken aldian egon den gerturatze bat, baina aldi berean sentitzen dugu hori galdetuta agian kalte egiten ari gara. Egisa oso egoera kompleju bat dala. Eta hasiera baten, karo, bero ez faktore moduan sartzen da zenbat denbora irauten dauen egoera horrek. Eta ez azken baten hasiera baten bai jarregeik martxa, norberak daukon empatia mekanismo horrek bastante atope, baina gero karo norberak bezaintza bat eskaintzen da, ezin da esan azkenien bikotea harreman bat izenak esaten dauen moduan, ez hartu eman bat da nenean, ezin da egon aldietako bat beti emoten ezer jaso barik, zebestera oso nekeza da. Eta seguramente gainera sortuko die desoreka batzuk, bai afektu horretan, bai inkluso harremanaiera aurkizauleike modu baten, nuen ez da izango bape, osasuntxua. Orduan, zer esaneke, alde batetik, komunikazioa izango litzake oso importantia, gurote esan zuei komentau dotzuen ezin egon hori, eta ez, horixe bebai bikotiakin komentau aldandaen modu empatikuenian, baina ez, pentsetan dut kasu hortan bere bikotiak esango dotzala, ez dut nahi, berak hauria saleratzen dauen moduan, berak be modu asertiboan esplikau alko dotzala zeintzu dien bere biharrak. Eta gero adostasun batzutara heltzia, pentsetan jate dala nahiko klabe. Kasu hortan azaldu dozulako, badauela egoera kliniko bat, baina bikote harremanetan ez dauenean korkordantziarik ero batek daukon gogua sexu greina kasu hontan eta bestiak daukonakin diskronaxia sexual deitzen den kontzeptu batena gabitz berbaitzen eta holakotan oso eraginkorra izaten da papelien gainien jarri norberandako izango litzaken onargarrixa. Sexu topaketei dagokizionez ez, dauzku bialde nun batek ez dago interesik kasu honetan beste egoera bat dela eta beste bat sufritzen da bilela egoera horretan, adostasun punto batera heldu, eta esan behitu, niri guztiko jaten, ez da, hastian hiru aldiz gure da nahitxea, eta bestia zero, igual bat bisendako nargarrixa izen leike, eta hortik aurrera gero iraikitzen fan. Okurritzen jatu laxe. Nik bi gauza uste dut, eta berziruitzen zaizun zuri idoiari, eta zuri igual goiurire bai, lagun horri, denok daukagu, lagun hori, ez? Lagun bat, izan sexuarekin edo beste gai batekin baduena arazo bat eta askotan galdetzearekin arazo hori areagotuko dugunaren beldur izaten gara, uste dut hobedala gehiegi galdetzetik erratzea, gutxiegi galdetzetik baino. Jakitun beti ere, delikatu dela baino. Norbera arazoarekin bakarrik ustea, uste dut komplexuago dela, komplikatuago dela eta mingarrigoa dela, eta orduan, naiz eta empatiatik eta saiatuz, ez? Gaiari gero, behar duen kezka maila eman eta zure laguna lasaitu nahi edo ulertu nahi hortan, baina niretzat uste tobea dela aritzea, ez aritzea baino. Beste gauzat esango dut gero, baina nahi baduzu horren zerbait esan. Ni egisa esan guztiz adoz, eta batez be, goxotasun batetik eta empatia batetik galdetzen bada, beti, azkenen pareko pertsonak beti alko dago erantzun, baitu ez dut nahi berba inonetaz. Hori da, edo askotan, erantzuten hasten denean konturatzen zara gehiago nahi du hitz egin. Eta pixka tirakasi,
edo, bueno, bagia esan, bagoaz, pixkanaka, ondo. Ez nahi nuken bezain ondo, baino bastante. Oso ondo, venga, beste gauza batera, ez ulertu dut. Nahiko, eta ez duzula nahi gehiago, baina. Bai, esango nuko, ni horrekin ados. Gaude mendenak eskutsu altxatzen. Ja, zumeko, zean da, bilera eta mouan. Esan. Ez, ados nago, eta hemendik, ez dakit, abixu bat edo gure entzulei, horrelako gauzengatik da garrantzitsua zuen lagunekin egotea euren edo zuen bikotekiderik gabe. Bai, claro. Hori, uste dut garrantzitsua dela eta Euskal Herrian pixka bat bagarela, sentitzen dut nik, pixka bat tradizionalistak zentzu horretan mutil laguna edo neska laguna topatzen duzunean, ja bizitza elkarbanatua egiten duzue, eta ja zure lagunekin zerbait hartzera, biak juten zarete, eta ja hasten zarete hitz egiten pluralean, eta eta pixka bat uste dut nahi gabe bada ere hori egiten dugula, eta horrelako gauzengatik garrantzitsua da, bai zure laguna, dibidez, hau pairatzen ari den laguna, beti bere bikotekidearekin, etortzen balin bada lagun artera, ez du hitz egingo, gai honetaz. Baina zu, gainera, baina zure lagunaren gana, zu ere, zure bikotekidearekin juten balin bazara, ziurrenik lagun horrek ez du hitz egingo gaiaren inguruan, zure bikotekidea aurrean dagoelako, eta nahiago duelako bakarrik lagunak zaudetenean. Beraz, mesedez, hemendik deialdia, utzi espazioak zuen agendan, zuen lagunekin egoteko bikotekiderik gabe. Mesedez. Mesedez. Eta barkatu lagun, izan zu Peio, Maite edo Danel, zure bikotea, zurekin eta zu gabe, ziurrenik ez da pertsona bere izango. Eukiko ditu gauzatxo batzuk, bere lagunekin, bere intimitatean aterako dituenak, akaso zurekin aterako dituenak, bueno, ez da zer gertatzen, lasai, onartzeko moduan bazaude, akaso beste, modu batera egongo dela, beste konfiantzazko pertsona batzuekin, hori ere gauza ona izan daiteke, eta lasai, ez hartu ez usteko larririk, askotan entzun, eske nerekin dagoenan ez da horrelakoa, bada, baina ez dizu ikusten, ez? Piskat. Relax. Eta beste kontu bat atera genuen mai gainera, eta da, aipatu duzu ez, gogo eza eta gogo ez horretan, desira gabezia horretan, egon daitezkela osasun mental arazoak, egon daiteke estres pixkat kronifikatu edo pixkat larritu bat, antsietatea, depresioa, depresio diagnostikatu izan gabe ere, hor giro hortan dabilen zerbait, tristura, apatia puntu hori, eta hori da. Anedonia baitxo, incluso. Egoera askok sor dezakete hau, bizitzan aldaketak, eta mila kontu. Baina, olakotan ere aipatzen zenun, ez? Igual, maigainean jarri, ez? Zuretzat zer da, niretzat zer da, hiru eta bat zer, ez da? Askotan... bueno, danan abarketan enbiu. Hori da. Claro. Batzutan, apetitu edo desira hori oso da beharrezkoa harreman sexual koital eta ez da pixkate normatibo bat ukin bali madugu, eta hori zailago izango da paperean paktu bat egin lortzea, baina bai lortuko dugu sexualitatearen beste espazio askotara heltzea, ez? Hori da. Nik ez daukat gogorik, baina emango dizut masaje bat, eta nahi baduzu sexua egingo dizut orala edo digitala edo danakoa, ez? Eta... logikoa. Digitala. Nola deitzen zaio ez da egitezkoarekin, Bai. Digitala tela zaite. Ez ez da gaizki esan da, esango nuke. Pentsatzen nuen sextina zari zinela. Ez, digitala eskuarekin. Bai, pentsatzen nuen zela virtuala. Ezkerain tekniko jarreko. Egingo izut mingainarekin edo atzarekin zerbait zure sexu organoan, zure zona erogenoenetan, nahi baduzu orgasmora heldu zaitezen, nahiz eta nik gogori ez izan. Edo akaso, experimentazio horretan, zurekin egote horretan, eta nire ardura sexual hori, pixkat bigarren planora eramate horretan, agertuko da. Claro. Estres edo presio falta horretan, uste dut hau disfuntzio erektilarekin ere oso oinarrizkoa dela, nik ere egingo digo juri bezala. Baina benetan, lagunen batek horrelako arazorik izan duenean, duela urte batzuk, etorri zen lagunen, kendu zure zakilaren, erekzioaren presiori ekuaziotik, eta egon, lasai, eta
Eta etorriko da, ez badago, esan dizu ez dagoela arazo fisiologiko anatomiko bat, ba, egon lasai ez. Ba, hemen uste antzeko zerbait dela, ez? Desiran askotan presioak oso kontrako egoerak ekartzen ditu, eta pixkat, bilatze horretan, egon zaitezke beste espazio batzutan, nun ziurrenik berdin asetuko zaren, eta batez ere bikotearekin egoteko denbora aukiko duzun, minutu batean koitoa praktikatzetik asko zaratago, eta... Bai, ondo esan duzu moduan, eta lehen esan dutena, eske presinua sartzen duenean, atetik sartzen denean, eske benetan, desira bestaldetik urtengo da. Eta bai, dudabari, nik esan dutenean bat, bi edo hiru, gure nauen esan beste barik eguneroko tasuneko bizitzan dan, ez? Aurretik eroaten gaitxune erritmo horretan, paroi baten, nun momentu horretako protagonista bakarrak izango gare zu eta ni. Hori da nik esetena, betiz bez, bikote harreman batene barroan baldin magabitze berbaitzen beti be. Danien, nun hor, ez da neongo kanpo faktorerik behintzat gure esku dauena telefonoak ez dira egongo, ez da gize, protagonistak izango garegu, eta zuk ondo zan moduan, gero, eroango ditugu aurrera, momentuan, barriketaen egia eta horregatik da hain garrantzitsua komunikazioa, eske bizitzako esparrudanetan, ez, baina kasu hontan are gehiago, nun benetan adostasun batera heltzeko eta benetan bisok egoteko eroso bision biharrak aldan enean bintzat asetuz. Bueno, hori hor, galdera modura bota dut, baina kondizioetik ere bai, uste dut. Badura espazio batzuk askoz bizigarriagoak, batez ere egoera final horrek alako antitatea sortzen digunean. Saldu esunetako perfecto, benetan. Bai. Ba, listo, bukatu da. Bai, bagoiez. Ja bagoiez. Bai. Egia esan zertarako gehiago. Ez, baina denboraz ere agurtzeko moduan... Enauke mungo, eske zin izango notzan emun bukaera zera oberik. Goizero irrifarra Atzanengo apuntia baimentzen bostazue, azken baten igual zentrau garelako apurtxoat larrei bikote harreman baten kasuan emungo basan egoera hau. Kuriosidade moduan esango dutzuet anorgasmia eta olako kasu batzuk lantzeko, eta kasu honetan desira eza izen leikela baitxa, antzeslana itzen leikela benetako grin horretara heltzeko modu bat. Epa! Wow! Eta bada ariketa bat bialdu leikena goera honek lantzeko zure burua esitatzera goia zen momentu horretan norberan saratak itxie, asperenanek eta hola apur bat esagerauak itxia heldu arte momentu batera nun hori benetan norberandako kitzikagarrisa izen halko dan. Orduan, kasu honetan antzeslan ondo egongo litzaken. Ara? Bai, apurat ez, norberan zike horrekin jolastera doian puntuen, orduan, hori xe, azken baten, ez gero helduko garelako, eta batez be hori ja, gauzatzen badou, espilu baten aurrian, lako gauza benetan intenso bat izen leike, ez, hasieran esan duen moduan, norbere burua erakargarri eta desiragarri ikusten duen momentu horretan, hori, ez, kitzikagarria dositantia izango da, eta orduan, ez, erantzun sexuala disparauko dauen zozer izango da. Zuk zurekin dab-dab, zuk norbaitekin dab-dab, norbaitek zurekin dab-dab, taldean dab-dab, dab-dab modu askotar egin daiteke, baita antzestu ere, eta antzesteak laguntzen badu, gauza ederra izango da. Idoia Xarma, mila esker eta aste bitan ikusiko dugu, elkar berriro. Eskerrik asko. Eta guk entzulezu agurtu behar zaitugu, bagoaz, bihar gehiago hemen bigarren kafean naiz irratian ondo izan, agur! Keep calm and bigarren kafea.